Pasatuko gainateke pixka bat bigarren planora, ez? Diagnostiko oso orokorra egin da, zen dianetzako elementu garrantzitsuak interventziori edo hausnarketarako diran faktore batzuk, ez? Nire ustez, ez? Nik adibidez, ekuazio berri bat planteatzen dut, Euskara 2.0 esaten duanean, hor planteatzen dut ekuazio berri bat, ez? Niretzako dira konektatuak, Jeremy Rifkinek aipatzen duena, no? División entre conectados y desconectados. Niretzako gaur egun oso garrantzitsua da hori, ez? Eta hizkuntzaren kudeaketan uste dela, guretzako gaina txikiak izan da, are gehiago, ez? Are garrantzia gehiago dauka, ez? Konektatuak, hiztunak, hizkuntz komunidadeak, hori ezakigu nik uste ondo oraindik kudeatzen, eta lokalizazioa, ez? Gure marka horiek, nahiz eta txikiak izan munduan eukitzeko aukera daukate jendari gozak, txikiak gustatzen zaizkio, eta gurea txikia da, baina hor egon daiteke nire ustez. Eta plantatzen da lehenbiziko erronkak, ez? Hau. Etorkinak. Nik anekdota batekin kontatuko zen, ez naiz zuek bezain aditua, segurazki, euskalgintzan eta euskara planetan, eta errespeto handiarekin ditzain goetan mendikan aurrera, esango den gauza guztiarekin, nik anekdota batekin nahi deta pixka bat zehatu, ez? Azaldu, ez? Eta da, nola da posible, arantzazun korpuse asteburuan, oinatin, hori denei gertatu zaigu, ez? Niretzako oso esanguratxo izan zen, ez? Nola posible, ostiraletik igandera bitartean, tabernetan, zerbitzu zuzeneko leku horietan, euskaraz ez egin izatea, ez? Alegia, zenbat galtzen ari gara hor? Asko. Niretzako asko galtzen ari gara. Asko, agian betikoa, ez? Jarraitu dugu begiratzen betiko foko hietara, ez? Niretzako etorkinetan esponentzialki euskara galtzen ari gara. Eta hor nik uste, sekulako lanik proposatzen zuen ez egitara izaten ikusten ez, baina nik lagun artean aipatu nuen ez, anegonean ez, baina egia lekua aprobetxatuz, Arantzazuko santutegia guretzako leku garrantzitsua ez. Baina jardunaldi interaktibo batzuk egitea ez, pixka bat, ez bakarrik beraiei irakusteko nola da ardo bat, nola da ez dakiz zer, baizik eta handikan ere jasotzeko ez, barkatu momentu bat. Bueno, etorkinak, uste zuen, izazkaretan nintzen, Guzet hori garrantzitsua bala, ez dakite. Bigarren gaia litzateke hezkuntza sistema, bukatzen nijoa, bosgarren puntua, hezkuntza sistema litzateke. Eta hezkuntza sistema netzako datu bat, nik uste indargune badala, ez? Nik uste hezkuntza sistemaren datuak nahiko baikorrak direla zentzu horretan, ez? Nahiz eta adibidez, datu bezala esan 151,2aren ikasle etorkinak bakarrik daukatela iritzi ona euskararekiko, ez? Lantzeko zerbait da, baina ikusten hezkuntza sisteman ikastolaren mugimendu guztiak duela 25 urte egin du bere lana, ez? Eutsi bat zaio segurazki horri, ez? Baina oraintxe daukaguna da etorkinen bosgarren faktorearekin lotuta hezkuntza sistemak ere horri heldu behar dio, ez? Nik uste hori kudeatu egin behar da. Eta, seigarren puntua, eta ni hemen jada puntu bat, non idatzi dudanean,